Kaixo, bideogida honetan ikusiko dugu zinbratik karboniora pasatzeko momentuntan ze aldaketa txiki dauden batetik bestea. Bai, orduan, hemen pantailan ikustezue, ezkerreko alde honetan ikustezue gure betiko zinbra posta eta lankitzarako zea aplikazioa, eta gero beratik, zinbratik eratorritako, hemen eskubita daukazue, karbonio, guain gure izangoan, posta eta lankitzarako zerbitzue. Alde batetik zinbra, ezkerreta hemen, zezik karbonio. Orduan, lehenik eta behin igual, diferentzi bat nabarmentzizkotan da, hemen zinbran badezuela posta, kontaktuak, egutegia, atazak, maleta edo bezpenak, atazak eta maletak ez ditugu orokorren erabili, guk ikastetxean, bai beste laua aukerak, posta, kontaktuak, egutegia eta obespenak, badazkola hemen goran paralelon, bai, postan gehituko naiz, eta karbonion, hemen zinbran horizontalen daukuzio goran, eta karbonioen dakola vertikalen hemen ezkerretan, bai, posta, fijatu, zinbran egutegia hirugarren zion, hemen gure kalendariok bigarren aukera gisa daude, eta zinbran kontaktuntzako soilik karpeta bat genuen bezala, hemen alde batetik kontaktuntzako, gure kontaktuntzako karpeta bat dago, baina baita ere gure posta zerrendak eta sistematik datuzten distribuzio zerrendantzako beste aukera bat. Hau da, zinbran bakarra zana hemen bi ditugu. Eta atazan atalau saltu ingo dugu, eta azkenik hemen daukezue ezarpenai buruzko atala. Zinbran, hemen daukezue, obespenak, eta hemen daukezue gure ajustez edo obespenak. Orduan, korreota junezkeoz, hemen korreotan gaude, beti dago sarrerako ontzi bat, bidalitako kebai, spama eta zakarrontzi bate borradore, bakizue, pixkat zirriborro bat, mezu batekin hasi aurretik edo bialdu aurretik badauketen zirriborro bat gordetzeko. Hau, zean berdin-berdin da, zinbran berdin da. Gero etorreko zaizkiu gure karpetak, nahi bali maitut, adibidez, karpeta jakin batea pasan nahi bali maitut mezu jakin batzuk, txukunago okitzeko, hemen dazkeu karbonion, eta zinbran antzeko lekun daude. Posible da migraziontan, zerbait, posible da ez, suponez ez, baina zerbait akatsan bat ikuste bali mazue, abixatu. Baina bestela karpetak hemen azaldu beharko lueke. Fijatzen mazate, karpeta berri bat sortzeko, zinbran hemen klikatuko nuke, karpeta berria izeneko aukeran, eta hemen sortuko nuke bat berri bat, aurrea pasa, eta hemen bandeja dentro honetan karpeta berri bat emango nuke, eta hemen sortuko nuke posta zerbitzu honetan, karbonion, karpeta berri bat. Hemen beran etiketak azaltzea eskiu zinbran, etiketa bidez zerbait ikusi nahi bat, etiketatuta. Karpetatan, mezu bat, karpeta bat. Mezu bat ezin duen bi karpetatan. Baina mezu batek eukiditzazke bi, hiru, bat baino etiketa gehiago. Orduan hemen etiketatan digitalea edo diskon berdin da zen, hemen dauzkezue gure zeak. Horrela etiketatutako, hemen ikustezu, kolore gorri honekin, digitaldeako, hemen azaltzea izkiu. Hemen klikatuko banuke, bere bista prebia hemen daukezue, azaltzea. Baina hemen posible da baita ere horrela etiketak azaltzea. Etiketa berri bat sortzeko, zinbran, adibidez, hemen posible dut etiketa berri bat hau klikatuz egitea, eta hemen etiketa berri bat nahi bali mat, eskubiko botoia eman baita ere, eta nueva etiketa berri bat aukera hemen. Orduan bestela, ez dauki inungo desberdintasunik eskubiko botoiakin, dauzkezue menu kontestola irikiko zaizue, eta baita ere eskubiko botoiakin zatan, postan, irikiko zaizkizue bere menu kontestola, zean bezala. Ikustezue zinbrakoa, zabaltxegoa dela, pixkat bere menu kontestuala karbonion baino. Goazen egutegia, bigarrengo aukera, egutegia hemen daukezue, eta hemen dazkeu gure egutegik, hemen jongo naiz karbonioa baita ere egutegia. Eta hemen dazkeun checkboxak, ikusteko
nahi duten agendak, ez bali manai zerrez ikustea, dena kendu, bai, utxik azalduko zait, eta nahi bali mat, adibidez areto jakin bateko ze ikusi, espazioen okupazio ikusi, hemen daket. Hemen beste hainbeste, dauzket egutegi desberdinek, bat egutegi nerea por defecto, dauzket Googleetik ekarritako batzuk, edo talde bat, hau da, aktibatzet ikusi nahitena, nahiko banuk denak ikusi, hemen klikatu, eta denak azaltzeizkit, bai? Kendu eta soilik ikusi nahi dugu txepetxagelakoa, mikroinformatika sistemak, bai, jarri eta kendu dezaket. Bale, hemen egutegi berri bat sortzeko, hemen gobotoia eman, eta ni posible dut egutegi berri bat, eta edozinekin gero partekatzea. Egutegi personal bat, bai? Hemen kalendario sartu beharko nuke, aukera hau, eta egutegi berri bat hemen sortuko nuke. Eta posible izango nuke, edozein erabiltzaileekin partekatzea. Bai, hauek ez dira sistemako egutegik. Sistemako egutegik orokorren dakizuen bezala izango ziklotako ordutegik, izango baita irakasleon agenda, kanpoko agenda, eta hainbat horrelako egutegi nun sistematik datuzten. Hau da, hemen sortuko genuke egutegi berri bat, nuevo kalendario bat, nik propio nahi balin bat, nire ikaslekin edo lankidekin sortu. Etiketak eta hau oso antzekoa da, bistak, nola ikusi eta bat eta beste. Eta azkenik kontaktutako aukera, hemen alde batetik badakeo kontaktuna. Fijatzen bali mazeate, hemen banaketa zerrendak, hau da, ze zerrendatako partaidea nahi zen ni, hemen azaltze zaizkit, horrela, banaketa zerrendak kontaktutan, hemen lehenengo kontaktu izeneko aukera hontan ez, baizik eta bigarren hontan, distribuzio zerrenda ni nungo partaide nahi zen, hemen ikusiko genuke, miembros, distribuzio zerrenda. Zerbait aldatzea, banaketa zerrenda hauek die sistematik datoztenak, hau da, eskolak erabaki du ni berrikuntza taldeko kide izatea eta koordinatzaileko kide izatea, informatika alorrekoa, IES-egunekoa, lantalde burue eta lantalde burutako kide barkatu eta proiektutako kide izatea. Hemen azaltzea izkitenak. Nik balin bauzket nire, hemen dauzke batzuk froga batzuk indakok, nire distribuzio zerrenda bat nik propio nire ikaslekin, edo zerbait sortu nahi balin bat, kontaktu berezi bat gero zinekin partekatu, hemen txapiko nuke, eta gero posible norbait bialtzea, edo partekatzea. Eta hemen beste hainbeste, bauzke nik zeakin, egutegi kontaktu zerrendak sortzea, eta beste zinekin partekatzea. Horren hemen kontaktok, adibidez nire kontaktok, partikularrak eta hemen distribuzio zerrendak, hau da sistemakok eta zeak dakarkizkinak. Orduan ikustezue diferentzi batzuk bat daudela, baina ez dela gehiagizkoa.